Alberto, Gaizka eta Ibairen Lagun auzokide eta senideak bildu gara datorren astean 3 auzokide hauek jasango dituzten epaiketen aurrean gure iritzia adierazteko. Epaiketa hauek inkomunikazio aldian jasan zituzten torturetan oinarrituta daudela iritzi dugulako. Espainiar Auzitegi Nazionalak datozen otsailaren 14 eta 16an San Inazioko 2 auzokide epaituko ditu, bakoitzarentzat 19 urteko espetxe zigorra eskatzen duelarik. Alberto Marin, Rupi, pasadan 2010ko apirilean atxilotu zuten. Horrek, ertzaintzaren komisaldegitik pasatzea suposatu zion Rupiri. 5 egun luze eman zituen Aresen polizien eskuetan, etengabeko mehatxu eta tortura psikologikoak jasaten. Deklarazioa hartu zion epaiaren aurrean salatu zuenez. Tortura hauek atxilotuaren autoinkulpazioa eragin zuten, hala nola, beste auzokide baten, Gaizka Astorgizagaren inkulpazioa ere, sabotaia ekimen batean. Guzti hori, Rupik jasaten ari ziruen tortura eta mehatxuak gelditzeko xede bakarrarekin. Torturapean lortutako testigantza horretan oinarrituta, fiskaltzak 19 urteko espetxe eskaera egin du Alberto, Gaizka eta Bilboko beste auzokide baten aurka. Hilabete batzuk lehenago, urte bereko otsailean, San Inazioko beste auzokide baten otxilaketa ere eman zen, Ibai Beobideren aurkakoa Guardia Zibilaren eskutik. Legedia antiterrorista aplikatuz, inkomunikatuta pasa zituen 5 egunetan, Ibaik tortura latzak salatu zituen. Inkomunikatuta agertu zen epaiaren aurrera, bere abokatua epaitegitik kanporatua izan zelako. Epaiaren aurrean deklaratzeari uko egin zion, baina magistratuari jasandako tratuaren berri eman zion forenseari esan zion modu berean. Goma espumaz inguratu eta gero kolpatua izan zela. Boltsa, behin eta berriz aplikatu ziotela arnasik gabe usteraino. Ariketa fisikoak egitera behartua izan zela. Bere senideen aurkako mehatxu etengabeak pairatu zituela, eta abar luze bat. Tratu honen emaitza, Ibaik bere burua ekintza ezberdinetan autoinkulpatzea izan zen. Zeinengatik, epaitua izango den datorren otsailaren 18an Espainiako Auzitegi Nazionalean. Legedia antiterrorista eta torturapean egindako deklarazioetan oinarritzen diren salaketen aurrean, aski da oihukatu behar dugu. Aski da Euskal Herritarrak atxilotu eta Aresek, Rubalkabak eta gainontzekoek eskaintzen duten impunitate osoarekin torturatzeari. Beharrezkoa eta ezinbestekoa da, Estatu Espainiarrak bere ardura onartu eta gatazkaren erresolutziorako urratsak ematen hastea, eta Euskal Herritarren aurka aplikatzen den tortura babesteari ustea. Ez da kasualitatea, bizi dugun testuinguru politiko honetan, Espainiar eta Frantziar estatuen erantzun bakarra errepresioa, atxiloketa eta ukazioa izatea. Eta testuinguru horretan ere, kokatzen dugu duela 2 egun Deustuko auzokidea den Eider Zuriarrainen atxiloketa ere. Horregatik, bat egiten dugu, legedia antiterroristaren aplikaziopean atxilotuta egon diren herritarrak jasan dituzten torturak salatzeko, bihar Arriaga Antzokiko plazatik abiatuko den manifestaldiarekin. Horrekin batera, datozen egunetan gure auzokideak izango dituzten epaiketak salatzeko burutuko dituzten mobilizazioetan parte hartzera dei egiten dugu. Datorren astelehenean, 14an, arratsaldeko 7:30 Deustuko San Pedro plazatik abiatuko gara manifestazioan. Eta hurrengo ostiralean, hilaren 18an, elkarretaratzea burutuko dugu arratsaldeko 8etan, PSOEk San Inazion duen egoitza sozialaren parean. Guztion ardura da, torturaren aurkako eta berau babesten duen legedi antiterroristaren kontrako harresia altzatzea. Mobilizaziorako deialdia luzatzen dizuegu. Mobiliza zaitez. Utzi San Inazio bakean. Torturarik ez. Aski da.